bikote hori ba gorde dute ba identifikazio identitatea izan barruzki, baina gu txiko ikusketaten bat aldo dut. Benetan esatzen dizuet, barruan ginela, ez da guztiz, guztiz kontrolatuta. Nik ez da gizela, itxula petra egin, bada, eta ale, oso itxura, zera, baina ale nien ikistak ditu, zek, ez, guk, pixka bai, guk pixka kontrolatuta. Non, à l'Europe, du fric et du béton, Chapourin est à son sein, et l'on parie.